Kaixo, txitxi esatea zu, poste naiz. Ze batzuk Arantxa esatea eta naiz konturatzen ni naizenik. Bueno, hori esan behar nu, txitxia, zuge ez zuzena, baina berez, Arantxa hobe gozo zaitu, zeraitik txitxi. Bani txikian itzanen urte terdia, zeukan ere aizpazarrena ni jaio nitzanen. Eta deitzen ziaten Arantxi, eta beak etzekin ondo izketan, eta esaten zuen txi. Heldua irrazien zien da, bizitza guztia txitxi zen naiz. Eta gehiago da, batzutan oaina, telebistako kontu ikin da, Arantxa nola ditzeaten, hoitzen hasi naiz, baina esate dute Arantxa, eta nik ez de buelta ematen. Osea, naiz konturatzen netzako banik, así que... Ezun bezala. Gukamen, txitxi deituko zaituko. Baina badakizu zer dan kontua txitxina, Sudamerika guztin, eta Mirandatik bera, txitxi da txotxo. Entonces me han hecho mucha broma con eso. Bueno, Laza, hemen pentsatuko zaituko, eta txitxi zenbat gauza egin dituzun, aiama guazen pixkat umea zinenekoa. Nik entzun dadakat zuge agurtzakoa pasatzen nola etxean eta zuge gurasoak plaza berrian zuten okindegiaren artean ez? Amona zeukan egindegia. Orduan gure, nire ustez, biajatzeko grina izan da, igual horregatik etorri zait. Nire familia esan panadenoa. Eta panadero garai hartan egunero iten zuten ogia, igandetan, igande de turno ez dakiz zer, nire etxea inoiz, ez ginean inoiz inoa juten, eta nik kurioso da nukan mundu ezautzeko. Eta orduan, uste eta arrazoitako bat kirolean da ibilin nitzanen, ona izateko aitzakia, edo arrazoia zan, bakarrik biajatzen zuen onenak. Orduan nien nintzen onena. Así de simple. Biajatzeko garaian kirolari esker izana, baina baita ere nahi biztargari esker ez? Bai, suerte handia izan nun, ni hasi nintzen kirolean atletismoan. Eta esan dizuten bezala, bakarrik biajatzen zuten onenak. Eta ni nola biajatu nahi nun, ni urte batzutan lanzamiento de peso nerekintan Espainiako onenan izan, tuve récord de España eta medalla batzu gauzkat, de peso, de jabalina, baina ni irabaztea etzait inoiz gustatu, konpetitzea etzait gustatu, konpetitzea ez. Baina biajatzeko aukera ematen ziten horregatik konpetitzen nun. Baina gero, sorti izan nun, Ameriketan bizitu nintzen urte bete, eta hendik bueltan jaz nun jarraitu nahi atletismon, entrenatu behar nun asko, eta nahi disiplina horietzai gustatzen. Eta orduntxe, azaldu zian inguruan Josu, Angel, Txiki, Lanaia, Gitarra, Dina, Nekane, la otra, eta irikizitzaigun mundu bat ginean jende kuadria txikia, lau bat neska eta 6-8 gizonezko, denak ambizio eta gogo, ezagutzeko gogo berdinakin. Eta orduan horrek eman gintun, ingenun kirola izan zen biajatzeko aitzakia. Eta biajatu nahi genunen ere, kirola tarte sartzen genuen. India joan behar genuen, piraguak hartzen genituen. Laponia joan nahi du, bizikletak hartzen ditugu, edo eskiak hartzen ditugu. Eta orduan, jakin izan dugu guztioi lotzen, da lagun kuadrilla politian hartzen. Atletismoaz aparte eskalatzen ere egon zea ez. Bai, probatu inditut probatu kirola asko. Eta uste dut hain nik 60 urten goitut laizter. Eta uste nire kondizio fisiko ona dator ez kirola asko indudalako, kirol desberdin asko inditut. Orduan kirol bakoitzak eman dit gaitasun desberdin bat. Ibili naiz asko piraguan Dinakin, 21 urte genitunen, Dina eta Maia Losegikin, montatu genuen piragusmoko talde bat. Guk ez genuen lan egin nahi jende guztia bezala, ala fabrika y horarios eta bideran nire koina. Eta orduan erabaki genuen, gustatzen zaigun hau piraguan ibiltzea, montatzen badeu klub txiki bat, eta gure kluba zen kamioneta bat piragoaz beteta. Eta ibiltzen ginean herriz herri. Eta batez ere genuen zen,
kostaldeko herritan, garai hartan etzeon asko, baino, bakarrik zeon kostaldeko herritan piraguismo. Eta guk esaten genuen, gu barrukoak izan da, hemengo umeak ezin aldue piraguan ibili. Edo Legazpi, edo Ataun, edo herri askotan egon geha, kostaldekotan bai, baina barrukaldean herri askotan. Eta orduan, eraman genuen piraguismoa zenbaitokita bestela inoiz horko umeak etzianak ibiliko. Eta igual 13 urte ondo nintzen ni, baina igual urtero pasatzen zian 500 ume. Orduan, jende asko irakutsi jau piraguan ibiltzen, eta horreposa handia ematei. Eta zuke asko ikasiko zenun esperientzia horietatik ez. Bakizu ze usteten, da, igual piraguismo ikasi nun politxena, piraguismoko kursillo ematen. Helduak, ustet, heldutzen gehala, jolasten usten deulako. Jendeak esateu, ai, txika, esko yo ya soy mayor para jugar. Ba, nik ustetat al revés. Al revés. El día que dejas de jugar, orduntxe sartzen zea. Eta orduan, guk izan genuen, nik amatasun arte, 32 urteak, bueno, 34 urte arte ondo nintzen, baino, nik egunero jolasten un umekin. O sea, que no me quitas el balón, que no sé qué, jugar por jugar, umea jolastu en bezala, griño eta uste horrek gazte mantetze zaitxula. Eta piraguan uste toi ikasi nula. Nik galdetu nahi duzu, Josuriere galdetu nion, baina hogai againtzak esango dugu txiki zer utzi zegoen Dina Bilbao. Nahi hotzikarak ematizkitin nintzen nahitzetenen. Hala ere, esango nizuke ia oaindik egunero goatzen naiz. Berarekin gauza asko konpartitzeko aukera izan dut. Bai bidaiak, bai lana, bai parranderak ez ginen, bai festa. Eta nik Dinan ikusi nun, Dina zan bizizale, oso, lagunaren laguna, comprometida hasta las entrañas, keja gutxiko emakumea, beti laguntzeko presto, eta etzeukan bizitzeko beldurra. Bera, nik juntzanen, ostikaraz nago, junginean, beha juntzanen Antiguara bizitzea, maite mindu intzan, bere nobio Josu zan, eta Josu lehenguzukin maite mindu zan, eta area juntzan. Eta Josukin etzeon gaizki, baina aldatu intzun bizimudu osoa, bi boltsa txikikin nola juntzan, pentsatzen zulako hobeto egon zitekela. Ez, hemen ikende honen separatu nahiz, gaizkine honen separatu nintzen. Beak intzun, hobeto egongo naizelakoan. Hoi da, bizitzaren ausardi bat, de vivir, de verdad, nahi duna, eta berak nahi dituen esperientzian. Eta gero, nik para bat aldiz haitu iot, eta gehiotan esan dula badakit. Noizbait, ez geaz, arrisko handitan sartu mendian gora juten zian bezalakoak, baina batzutan topatu izan gaitu, edo hotza handia, edo olatu handiak, edo aizia, edo ekaitza. Eta Dinak esaten zuen. Ni nau hemen nahi detelako, eta ez dio inori eserzo, zor diru. Oaintxe juten banaiz, bizitza aprobetatu nahi duten bezala. Eta nahi horrek poso hausten dit, eta zer pentsatu ematen dit, zenbait erabaki hartu behar ditu danean. Dina eredu bat izan da, ez bakarrik kirolari bezala, baizik eta pertsona bezala, ez? Bai. Kirolari bezala bakizu gertatu zitzaigun dena, Amaia zeon tarte, Nekane zeon tarte, Josune Gorostidi zeon tarte. Nik laizter 60 urte. 65 urte eta 60 zerbait urte dauzkaten emakumeak oso gutxi egin dute kirola. Gatoz Frankon garaietik. Nik gaztean itzanen Franko zeon, la sekzion femenina emakumeak ez zuten kasi kirolikiten. Eta gu bai, diskaz altxera ginean da gustatzen zitzaigun probatzea, baina sorte izan genuen kirol berri pila ateraziala eta gu ginean bakarrak horra aurren. Eta orduan, eta doaia genituen edo, bai, sasoia bagenun da gustatzen zitzaigun saltxa. Eta orduan hasi izan, aurrena bizikletako karreterako bizikleta orbean sartu ginean, da Josune, Dina, kuadrian ginean. Gero hasi izan mendiko, triatloia biziketan ondo biltzen ginean, triatloia pasa ginean. Eta ni lehen hostik korrika bageniki,
Dina igerin basekin, ondarrutarra izan da, orduan, kirazkero aurren ginen. Gero, etorri izan mendiko bizikleta, 3/4 de lo mismo, etxe hori inor, eta gu orduan, nahigabian, hau izan da nahigabian, aintzindari edo pionera izan geha, kirol askotan edo bidaietan edo, baina nahigabean, ez genuen horren bilagun. Eta beste gauz bat esango nizuke, inoiz ez genuen egin, inongo banderan izenen, ez feminismon banderan, da eta gukin genuen bakarrik nahi genuenean, nahi genuenakin, eta uste erabaki hori izan zala, porque bai Dina eta bai bioi, gauza importantenetakoa bizitzan da, gure denboraren nagusi izatea. Nei horrek markatu dit bizitza guztia. Google denbora nagusi, eta nik esango nuke Google burua jabe. Hau pasu, dago jo baietz. Zergatik gaur egun ikusten dira kolektiboak, manifestazioa, ez naiz politika izatuko, baina ez dugu ezer aurreratzen eta zuen buruan gaitik egin zenuela individualki, nahiz eta elkarrekin ego betize norbera bere buruarentzako egin zuen eta begira nola iritsi zareten. Bai, bakizu zer gertatu zaigun duela 5 urte hola izan zen, nintziguten gu garai hartan ginen, mira esas locas que no quieren trabajar, mira hauek, seinalatuak, behatzakin arraro ginalako emakumek esateko. Eta duela 5 urte, omenaldik egiten hasi zitzaizkigun dute, guri omenaldik, ez alginan larraraz esaz. Eta guain, omenaldi desenten dizkigutek eta omenaldi handik, eta esaten, ikusten dut zenbait emakume esaten zigutela, ni txerrendulari izan nahi zuen gatik, kaiate, ni hotzikara jartzen ditoi. Osa, emakume askok esan digute gure gatik izan dela, beraiek guri begira zeunden, baina guk inoiz ez genuen pentsatu, inor guri begira zeola, inspirazio bila, nire goinan. Keba. Bira, Dinak horrei erantzuten zion, jendeak, Dina bete dena euskeraz ditzaitezen. Baina jendeak askotan esan zion, oye, ¿vosotros no vais a trabajar? Dinak esaten zion, oie erdera, a los 37. Ez aldezu umeik euki beharta, a los 37. Eta ez aldezu lan fijo bat edo etxea eta a los 37. Hoita 16 urtekin juntzan, nik ez daik kompromiso gehiagi hartuta euskano zer, baina ez dakit, libre saiatu ginen izaten. Netzako importantea da, zer dueña de mi tiempo y que nadie me mande. Eta gustatzen que me mande. Langilea nahi oso, pero no me gusta que me mande. Nik uste hori, ez genero betan baizik eta gizate osoa eska. Ni bokizu zegetatzen zalda, nire ja azten zaitenea jendea gizona emakumean osaka nik esaten aimia. Ni nire ereinua dakat, nire barruan nire ereinua dakat, eta nire ereinuak ez daude ez gizonak, ez emakumea pertsonak daude eta punto. Ez da genero, eta guk izan genuen suerte hortan, Gu ibiltzen ginen kuadrilla, lehen esan dizu, Josu, Angel, Francis, Txiki, Mikel, Bi Mikel, Amondarain, Tarondarain. Guk iten genituen abentura horiek edo, viaje horiek eta gauz guzti horiek. Beraiek alba zuen, guk inoiz ez ginen sentitu beraiek baino gutxigo. Hoize izan kontua. Zuek alba zuen, guk bai, seguro. Guk ez ginen sentitu inoiz beraiek baino gutxigo, generongatik. Eta beraiek ez ziguten inoiz tratatu ere, como, ai las chicas, zuk pixu gutxiko edo zuk ez. Akizu zer, 40 azpitik iten dunen, berdin zuentzat eta guretzat. Aldapa baldin badao, zuentzat eta guretzat berdin. Eta aizia baldin badao, ere baita gozia baldin bagenun, enekea darak berdin. Horrena da. Eta gutzako ez ginen sentitu, ez genuen sentitu, ez da arropetan ere. No éramos ni presumidas, chicas presumidas. Arropa zan, ez hotza pasatzeko, ez guztitzeko, ez aizia sartzeko, ez... Orduan, arropa ere praktikoa zan, berdina, behin ez genuen jolastu.
feminidade kuntu hoi. Dina bakizu noiz jolastezun hortan ikasin behartzunen. Aspertuta zeon ikastenik. Aurren hasi izan medizina, utzi zuen, da gero hasi izan psikologia. Baina, pereza bat ematen zion ikastea. Da orduan ikasten jartzen zanen, mozorrotidu ezala iten zan. Se bestia de chica, se bestia. Ola femenina jarrita eta begia pintatuta eta ez dakiz zerta. Dina zeizea, ikasten, bai, bestela inoiz ez. Ikasi behartzunen mozorrot zera. Beruan, ematen ez. Agaitza? Ematen dizkit sofokos de menopausia. Laisa, baina, kiroletan logopen handiak egiten dituak, baina gero kalegago biltzaileak izan zera zergatik aldaketa hori. Barrendero ibili nintzen, hortan ere nahi gabian aurreneko barrendera hemen, Euskal Herrin neska. Supuestamente, haitu nituen kristona, jendea balkoietik batzuk txalotzen ziaten kristalanatzen, eta beste batzuk. Ez da derechoik emakumeak, las mujeres a barrera la cocina, no os da vergüenza. Gizonei eman behartzien lotxa, etxean ez dute garbitzen da kalean garbitzea, aldrebez beharko luke. Baina nahi horrek ematen ziten badakit, ez nitzala barrendero izango bizitzarako, baina lan iten nuen, 6 egun, bat festa, 6 egun, 9 egun festa, esan un txoio, gau ez lan ikentzun. Goizian ematen ziten denbora piraguak ursiloko emateko, iragazten duen diru piragatu, era un txoio, egon duen nintzen 8 hilabete, era un txoio, netzako garai hartan, dakizunen, que toda la vida no voy a ser barrendera, badakit. Baina, da honian bonbonta ez da honian nor konpon, garai hartan aprobetxatu nuen, porque netzako iritzizten una maravilla. Pasan itzan dinan etxea bizitzea ganbara, porque goizetan loin behar izaten nuen, gauez barrendero lan ibiltzen itzalako, eta oso esperientze politia egiten. Eta non? Dinan etxen goran, ganbaran. Dinan zeukan bere txoko ganbara hola, como apartamento txiki bajarrita beretzen. Tolosan? Bai, Letxukalen. Letxukalen Josu eta Dina eta Angel da nekanen etxea izan zen, denon biltokia, ostegunero okazio duten ginen area, makarroi pixka batzu jan da infusio hartu, eta hortik ateratzen zian asteburuko planak edo mapa pila egoten zian, bidaietako liburuk, eta antxe danak amesten genuen da handik ateratzen zian ideia pila bat, baino esan behar da, Angel asko, baina Josu, la olla presion beti idea desberdinak eta Josu bultza gaitu den, eta gero autobusa bera ere hortzeola horrek aukera eman dizkigu barruan sartu piraguak edo barruan sartu gauzak eta, había medios. Zer izan da nahi jobitaga zuetzako? Bizimodu bat, bai bizitzeko era bat. Nik barruan errex esaten, baina tengo, no sé si es una india, gitana, nómada, ni ez da zer daukaten hor barruan. Ta rienda suelta eman behar dio, ni ez naiz asfaltokoa. Eta Nairobitarrak eman digu aukera etxean egoteko, porque autobusa etxea zan, eta Nairobitarra ez bazan, azkenen konzeptu horrekin garai hartan ez ziala existitzen autokarabanak gila, duela 40 urte hitzeiten nahi naiz. Eramaten genuen etxea eta gure traste guztik toki guztita, era como irnos todos en familia, los amigos a cualquier lado. Eta Josuntzat eta horientzat bizimodu. Guretzat lagun giro eta bidaiatzeko eta bizitzeko forma bat, baina beraientzat gainea bizibide edo. Kirola munduak nekemen datu bat dakat, kirolaren bezala enbilezenak, baina de repente une batean utzi egin zenuen zergatik. Utzi nun amatasunean, utzi nun. No me apetecía, punto. Alako simple, nukan gogoik. Ni umekin ondo pasatzen, ni umezalea naiz oso. Umekin jolasten da, putle egiten da, pintatzen da, nahiko neukan. Da gero junginen bizitzea herri txiki batea, Naparroa, Arribea, Araiz Bailaran, beten ondon. Eta gero umea pixkat hasitzen hasi zian, alaba batez ere, alperrak iroleako ezin nahi ama niñoa. Arrastaka eta esan emea, ¿sabes qué? Que hacemos puzzles.
Ni burroken nahi zibil. Badakit hona dala, baina ez bazaile gustatzen nahi behartzearetzen gustatzen. Da guain biak kirolari tope dauzkate. Bai. Semea aizkolari biltzen da, txomina mondaren, da laba guain crossfit eta, bueno, katxas da, una txika fit da esaz, nahiz eta kompetitzen ez gustatu ez. Eta, baina horrekin lotuta, pinturak ere eraman nindun horrea. Bai, ze umeak inda ez nukan denbora libre asko, nik dena utzi nun, lanak eta dena utzi nun, ematen nun, konzepto berdina gimnasiak, Jesus esango, piragusmoko konzepto berdina herri txikitara eramatea, nigo 21 urte euskal, hasi nintzen, herri txikita juten gimnasiako klasek ematea. Herri txikitan etxe honen Bidanean, bai Lekun Berrien, Altzon, Legin etxe hon. Orduan, nik juten nintzen da, les llevaba las abuelitas eta gimnasia egitea. Eta, zergatik hasi nahi zoi kontatzen? Pintura eta... Bueno, no sé, nola lotu nahi nun baino... Bai, berdin da. Eta gauza da, utzin amatasunean, justo pixka bat lehenago, nahi jendeak esaten ziten, beti esan dit. Ni oso ausartan itzan. Iten genuen kirola eta hola, ni nintzen como la más local, que es más se atrevía. Dina adara jotzen ziten. Seguro zorbegozo, bai, kontratatu nahi dugu ez dakit noa aventura bateagoaz edo biei batea, porque basekiten que la hostia me la iba a llevar yo, porque era la más local. Eta orduan, jendeak esan ziten, ikusiko zu handitan, dena, mina eukiko zu toki guztitan, aprobetxatu que luego te va a doler todo. Nik esaten, bueno, orduan izangoek, hobi bat, de solo y sentau. Eseritanik ondo pasak. Bakarrik eta eserita, zuri tokatzen zaizun bezala. Bakarrik eta eserita. Eta nik hasioi neukan hemen plantauta. Un hobby de solo y sentau, por si cuando sea vieja me duele todo. Eta orduan, egun baten junitzen eskultoro baten etxea, gimnasiako klasek ematen ditun, herritan, eta astu zitzaiten giltzatea zantziaten, mira, eskultoroen etxen badao giltza junitzen ikustea, erakutsi ziten bere egurreko gauzak, eta hala, que bonito, atean izan flipatuta handi. Eta bani joanen, sekreto bat bezala, hiltzen ditolat, etorri erakutsiko izut. Eraman nindun gela txiki batea, kuadro handiz beteta itxusi mortalak, en planke, kendu hori hortik begitango mine mateitela. Baino, itzeiten ziten pasio batekin, porque el color y la textura y lo otro, hain gaizki pintatzen, hain ondo pasa daiteke, nik pentsatu. Ni eskutrebea naiz, nik eite izutez, agurrezko mai bat, o te levanto una pared de ladrillo. Esan, joder, nik horren beste ingo, Eta honen erdia disfrutatzen baeten nahiko haukat. Urrengo gunean erosenun pintura kaja bat, hasi nintzen pintatzen, eta lehen lotxan baten ziten esatea, baina oain 30 urte pasadia, eta ikusten dut, ona nintzen desde el minuto 1. Nik ez dakit zergatik banekin pintatzen, baina nik ez nekin banekienik. Osea, nik ez nekin. Egon du nintzen 3 urte pintaz, no me lo podia creer, baina segundo ateatzen zaiten erretrato gaina, zailagoa dala. Eta gero esan ziaten, eman dituzu klasek, nize erakutsik egiten. Ez dakit nola iteten da. Zan, como tu konektas, ni horreun behar da, baina ez dakit ondo ziteten. Eta orduan hasi nintzen ikasten pinturataz, eta esan nuzin, ez la lezion? Ez dakit zergatik nekin pintatzen. Eta orduan, amatasunean ere pintura denbora libre neukana, pintatzen nahiko neukan. Ez neukan kirolaiteko gogoik. Gainera, pintatzea ze lasaitasun ematen du. Nik ere pintatzen dut. Bai? Batzuta ordenagailuak. Bale. Baina ez klik batekin izeneko logratoro. Ez pintzelakin, pizkanaka. Zeakin tableta... Programa batekin. Baina zuk arratoien erabiltzezu edo lapitzen? Ez, arratoia. Gero erakutsiko dizu. Nik erakutsiko dizu, gero nik pintatzen dut iPaden. Eta iPada dauka lapiz bat, eta estudio osoa daukazu aplikazio baten. Dauzkazu texturas, pintzel desberdinak, kolore desberdinak, pintzel bakoitza egiten du trazo desberdinak. Pintatu daiteke,
normalean baino asko zobeto. Osea, imaginatu, ni nahi detau pintatzu eta tiene que ser muy meticuloso, itxen detola, fras. Kriston pila handitzen da, osea, metikuloso izatea erresa da, ere? Guai. Kutsiko izu, gero? Guai. Eta hogak egaman zaitu bega. Lana, haidime magoila nolatan. Bai, arki pasanen da. Inoiz ez, nik naiz eta jendea nire inguruko ez dute pentsatuko baina ni lotxatia naiz. En el fondo, lotxatia naiz gertatzen dana, bizitzan nahi egin izan ditudan gauzak egin, hacía falta echarle un poco de coraje o quitar la jeta, edo lotxa en el baúl de los recuerdos eta tira aurrea. Lotxa, que no eta aurrea. Nire hizkuntza ama erdera da, euskera da nire hirugarren hizkuntza, orduan, ze koño itzengo denik euskeraz telebistan da gainea haciendo como de juez, ¿no? Ematen ziten un poco tal, baina asko disfrutatu de. Nahiko nuke berriz programa grabatuko duen berriz, porque asko disfrutatu nuen, eta uste dut, ikuslegon gandik, jaso detene da programa familiarra, elkarrekin ikusi dutena, jende artetaz ez daki ezer. Bai, jende gehiena gelditzen da ataskatuta pinturakin da, 12 bat urtekin. Intuizioz ateatzen zaizuna. Gero, konturatzen hasten zea, hostia, que no me sale tan bien como yo quiero. Orduan, 12 urtekin zeitezu, inorrek ez dizu gehiago erakusten, da orduan utzitezu. Orduan, bai helduk eta bai gaztek denak 12 urtetan nola ataskatu ingea pintatzen. Baina, ziurtatuko nuzuke, 100%, jende guztia dauka kapazia, denek dauka gu kapazia gutxienez, telefono bat erabiltzeko daukagun kapazitatea ordenagailun más o menos liburu bat irakurtzeko, berdina pintatzeko. Sacar un 5,5, un 6, ulergarri jende guztia. Zergatik ez egiten, ez digutelako erakutsi. Pintura ez da eskun kontua. Jendeak esatu, nik ez daukat eskua, no tiene nada que ver con la mano. Eskua, kalkatzen bakite, zeinekin. Hemen dago. Eres capaz de ver, Hemen dago. de observar, de filtrar, de ikusita filtratzen dezun hori zure espresio bidez zure kutsu eman dabe, es otra cosa. Hay que dejarse sentir, hori da kontua batzutan. Erakutsi dit pinturak, no hecho cuadros ahí de la hostia, baina bai, egin ditut nire magazpiak eta erakutsi dit pintura bizitzaren ikuspegiak sortzen, osea, pintatzen hasi nintzenean kaletik nikoak eta ez nuen gauzak ikuspuntu berdinetik ikuspuntu gehiago nintu eta ere pinturak emaiten dizuna da autokritika bat zure burua kritikatu erabaki zergatik historian hainbeste mogultzen zuten gure aitzindariak. Bere laguna garatzeko kontziente ziren ez dakit seguruenik ez, baina zebaitetako asmatu da pintura. Eta ez historia bakarrik, aurre historian ere bai. Bai. Kulturan aurreneko gauza izan da kultura. Bai, hori ala da. Komunikatzeko beste era bat. Azkenen, igual que musika izan dateke hizkuntza bat internazionala, dantza mugimendua hizkuntza bat internazionala, artea ere. Eta ez diogu garrantzia, behar duen garrantzia ematen, zen ere ustez, berdin da nola espresatzen zuen pinturan, eskulturan, denan dalako gorputzakin, baino sentitu arazten dizu bestera batea gauzak. Nik konturatzen nahi, ibili nitzanen kirolean daola, era como deskonektado. Dena intentzio guztian ogan, hemen digu bera, gorputzean, batzutan esaten, ¿qué hago yo aquí?
arrebato. O sea, funcionaba el arrebato. O sea, konturatu, digo, ¿qué hago yo aquí haciendo esto? Ahí bada, puta, neiztan konturatzen, ere gorputzak eramaten nindun. Eta gero artea te dedikaten ditzenen da umia itala, egon du nintzen beste 20 urte akimetira. Gorputza erabat astuta. Eta gero ja, 52 urtekin anindun aldaketa eta bia juntatu nituen da. Konturatu nintzen neola ondo, nire, esan duzu, 20 urte kirolakin gabe, 15 bizitu nintzen de rentas, de haber hecho antes. Baina gero números rojos, como la cartilla de la fecha. Ja, hemen Michelin, hau dena foto, indarri gabe, ilusioi gabe, ametsi gabe. Eta horre erabaki nun berriz, como juntatzea. Eta horra asmatu nun, gelditze zitzaizkiten 110 egunik, 52 urte iteko eta esan nun. Bea, zure burua ingo jozu, munduko erregaloik onena. Berriro zure burukin reencontrarme conmigo misma. Nere ilusioekin, nere ametsakin, nere gorputzakin, nere... Eta inun egunetako retoa. Jana, gehiago zaindu, kirola, eta batez ere izan zen kuaderno bat indun, da buruai zenbait buelta manion, nor nahi zen, zer nahi duten, ze habitok dauzkaten, zer lekin ibiltzen nahi zen, ze kreentziak, eta egunetan bizitzai eman nion buelta hola, plas. Eta orduan esan hau, ez da politxanik bagarrik gelditzeko, hau konpartiten barko, ez? Hain denbora gutxin, hainbesteko aldaketak egin badaiteke, eta orduan montatu nun, y si yo me reto 100 días, yo a mí misma, yo no compito, no me gusta. Baina ni nire onena ateatzen baldin baet, eta badia ia ointxe masterra bukatzen nahi naiz ere ontan, ze pandemiak kulturako jendeai eman digun sopapo de haupa. Jendea ez da konturatu ze importantea da, nik pentsatzen nun baietz eta horrekin disgustu hartu. Ze barrunen egon gehanen, jende guztia konsumitu du liburuk, pelikulak, musika, eta dena doaineko izan da, kultura munduko jendia izan da oso eskuzabala, eman deu dena. Iriki dituzte tabernak eta eteko atxan, osan da una pata en el culo a todos, jendea importa zaio bost. Orduan berriz geixio nago enfokatuta berriz kirola eta esasuna, ez da bakarrik kirola, da salud y condición física, o health and fitness en inglés, ez da bakarrik, quiero tener un buen cuerpo, y la cabeza, no sé cómo, edo barrundik ustelduta, ez. Eta orduan asko gustatzen zai jendea irakustea ondo egoten. Nik ikusten nire erareko emakumek asko, zati ze, txika, ya con esta edad, ya, ¿qué quieres? Ya con la menopausia, aintzaki kanpoa ez. Egin daiteke, nik urte egin baditut, eta ondo baldin bana ni, zuk ere aldezu, ni ez nahi supernada. Eta egon daiteke, ni konturatzen naiz, gustatzen zaizkiten gauzak bizitzan, behar dute kondizio fisiko minimo bat. Me chifla todavía ir con la bici, con lo otro, subir, bajar con la furgoneta, lota, kanpoa. Guzti horiteko kondizio fisiko minimo bat behar de. Pa subirme al andamio, lau pisutako murala pintatzeko behar dute hon, agil, fuerte, con equilibrio y dena. Hoi ez padaukan, ezin naiz andamioa, hilo, orduan, hostia, que si voy a hacer gimnasia. Gimnasia itea me apetece? Ni hostias, casi ningún día. Ikendet bai, artean 3-4 egunetan, 15 minuto gehiago ez. Baina horrek ematen dit aukera nahi dudan bezala bizitzeko. Gorputzak ez dit gelditzen, buruak nahi duen edo zerritzeko. Toma. Me txinpa, eso. Suerte txarra izan duzu hortan, zuri ditut ez daitu. Baina burua daukazu, asko eskarragoa gutago asko baina. Eta nire, kirolan, ibili naiz eta Espainia baian. Bai? Ze kirola indezu? Eslaloma eta boltsia. Zer da? Boltsia da, gero kontatuko zuzea etzago baina da. Petanka moduan, egokituta, nego kontatuko duzu. Eko paisaka, nego utzi zuzea bat, bizitza, ekatzen duzu momentu zaiak eta beti esaten dut, egun bateak itzuliko nahi, noiz ez da gut. Baina itzuliko nahi. Oain 23 urte dozkazu? 25. Neko nuke 23. Zertako? Ke ba, urte egitzai beldurrik eukidea. Igual gauzako beltzeko eta... Hobeto gaur. Bai. Beti gaur da momentu. Oida. Hobe,
lehen hasita baino bestela beti momentu honena da gaur, Eta bakizu zer nahi jendeak esateit, ai, como que nahi dute urte gutxigo edo, eta batzutan piropo bezala esateate, ui, como gorputzan gati cuando les doy clase de gimnasia eta ni fuerte, ¿no? Y usted ya te dice, uy, Patri, tienes 45 años, kirola iten edo. Pues no es un piropo. Zer nik ez dut nahi gaztego izan. Nik uste kontrakoa, uste behar dula. Jendea konturatu behar du, 80 urtekin, egon daiteke tamien perfecto. Ez da gutxigo ematetela, ez. Ni nagon tokian nago perfectita. Cuando tenga 70 también, cuando tenga 80 también. Y yo me quiero morir de vieja, con 100 y pico. Orduan urteak bete, ametsak tardian bete, apuntatu esperientzia. Ni daukat kuaderno bat da, antes de morirme quiero. Eta orduan ze gauzak nahi ditut egin baino leheno. Eta orduan deneiz tatxatzen da bat tatxatzen dut beste bat jartzen. Ametsak. Horregatik, esaneko nioke gizate oso hori ez gaitezela kexatu ardinan gatuk. Zergatik, inoiz ez da berandu gauzak egiteko, hobetzeko, aldatzeko, ez? Bai, biranik, bi lagun hobenetakoak hiltzeizkit bat 36 urtekin dina, eta beste bat besotan hilzitzaiten 38ekin. Orduan, gu geha los de la buena suerte. Hemen gaude. Bai. Danak ematengo gaituzte honen baten hankak aurretik. Baina bitartian, nik saiatuko nahiz aldeten honena pasatzen, gustatzen zaite konpartitzean, ere energia asko dator beste laguntzeagatik. Ni laguntzen detenen ni betetzen naiz energiz, eta egunero ondo pasa behar dut puske eta nire burukin bakarrik ere ondo moldatzen naiz. Hoi gauza hona bala usteet ere bai. Kapazitatea daukat bakardadeako. Naiz oso ermitaina. Egon naiteke bakarrik egunak eta egunak inorekin ditzen gabe, eta gustora. Eta iruditzen zait hori lantzeko gauz badala. Bai, norbera bere burukin ondo doteko aukera. Askotan beldua diogu bakardadeari ez, eta ni zogutez zergatik zogute handia eukizez gizatea ikusita hola dagoen beti jakin izan ez bakarrik egoten. Eta gozatzen, eta disfrutatzen, nire bakartasunean ze bakea ingugatzen zen. Zergatik bakea ez da bakarrik sentitu, bakea entzun daiteke, bakea egon daiteke, bakea mugitu daiteke, mugitu nola zugako pultzakin, mugimenduakin, pentsakerekin, ez da edukazio postural bat bezala bakea, ez? Zure bakardade horrek, wisdom, ¿cómo se dice? Nola esate euskera, sabiduría. Jakimina. Ez, jakimina da ganas de aprender, no? Jakimina da sabiduría. Jakinuria, jakinuria. Orduan zu jakintxua, oso. Zure dadeako oso jakintxua. Esaten dituzunak botatzituzu borobilak. Bueno, gehiago jakinbeako nuke. Tiempo al tiempo. Zer nahi zu. Tiempo al tiempo. Itzuliko gea telebistara. Zerrete magolaria gau, agime magolaria. Bakarrik ez itzulega programanera egozea. Erregalo bat izan zen. Erregalo politia. Deitu zidaten ere esaten ni, nor naiz, nien naiz kriston kiroliare izan horri egoteko ez. Baina gero pentsatzen nuen, badakit zeinen izenean joan daiteke. Emakume kuadrilla hori tokatu zitzaigula izatea aintzindari zenbait kiroletan, denon izenean bani joa. Ez nintzen ni bakarrik. Ni, Josune txerrindularian, Dina, Isabel Dumal, Nekane, ginen Amaia Losegi, ginen batzuk tokatu zitzaiguna hori eta bakoitzak entzun gauz desberdin batez. Eta guzti horien izenean tratatu zituten oso ondo eta politxik izan zen, behin ez zitzaiten okurritu atzera begira botatzean ere bizitzan. Nor nahi zen, no zein deten edo, tirando balante guztoa,
Eta horrek atze begira sakona egin behar izan ziten. Eta orduntxo pentsatu, que guai ebibido, txabe. Egitan, konturatu nintzen, gutxi gora bera, hombre, beti, no? Baina nahi dudana izan dut egin dut bizitzen. Nahi izan dudan bezala. Beti. Bai, ia beti. Naiz eta amatasunean 20 urte egon amatxo etxeko andre, baina hoxe esan nahi nunani, dena utzita nire umekin egon. Orduan, suerte izan dut bizitzan gehienetan nahi nuna egin da nahi nun momentuan. Orduan, kontentu. Kontentu. Euskal Begira, zer gauzak esan dituzun beti egiten duzu nahi izan duzuna. Horrek? Horrokorrean, bai, hombre, gauz txikik, no seke, baina, bai. Beti daude, salbo espena, baina horrokorrean zubatakizu zenbat kostatzen zaigun hori esatea gau egun daukagun gizartean. Bai, baina badakizu zergatik usteet izan dela hoi? Hasieran esan dizut. Netzako ni gaztetan, nire buruai, neukan hor buruan pare bat gauz markatu jatena bizitza guztia. Eta bat asan, yo soy dueña de mi tiempo y a mí no me gusta que me manden. Orduan, bi hoiek egin ara, osea, lan hau ez, entonces, pues esto no quiero, esto sí quiero, porque ez bazitxun betetzen bi hoiek, ausarta izan naiz, Josuk esaten zizun lenguan, eta bea guri esaten zizun, ¿cuánto hay que trabajar para no trabajar? Para no trabajar como todo el mundo, con horario fijo, asmatu behar dituzu 1000 gauz. Pero que me quiten lo bailao, nahi ere 1000 ofizio izan ditut, eta ez dakit gauz bera egiten urtetan. Osea, una cosa que me dure pinturak iraundu dit, eta kirola iraundu dit urtetan. Bestela, aspertzen manaiz utzitet. Por mucho que me paguen muy bien, aspertzen manaiz utzitet. Eta gainera, enun aipatu gabe utzi nahi magotu zenuenekoa, magolari bezala ibili zinenekoa edo. Eman ezu aukera erakusketak egiteko, ez? Bai, baina bakizu zat, erakusketana gaur egun ez dauka bat ere gogoik. Porque jendeak, erakusketa bat da denbora asko, diru asko, intentzio asko. Zer ez da saltzen, ia inorrek ez du ezer saltzen, juten zera erakusketa batean, oigi bien pinta zimea, tengo la autoestima en su sitio, de pintora, badakit ondo, nene honek badakit ondo pintatitela. Saltzeko gaude hemen, por favor, que vivimos de vender. Egia da, Ulertzen, intzazu erakusketak ze ondo pintatzezu, pues mira, mamá quiero ser artista y el arte no, pues no. Baina pinturan gehienetako, bueno, gehiena gustatzen zaitena da jendea pintatzea, erretratok eta metxifla hoi. Ez como, izketaldia sortzen dut pintatzen nahi naizenakin, sautzen baet ondo, bestela asmatu iteet, bere karaktera, eta bueno, nire daukan nire komplizidadeakoa, hori asko gustatzen zai, baina metxifla pintar murales gigantes grandes. Bai bakarrik eta bai jendekin. Daukat proiektu bat, erderazan murales para la convivencia, baina hain izena du Ubuntu murales. Ubuntu hitza da, hitz bat Sudafrikakoa Zulu, esan nahi dula, soy porque somos. Es ser parte de algo, ez? Eta, orduan, proiektu Ubuntu murales da, ni joten naiz herri batea, eta bertako jendekin. Bilera batzuk ite ditugu, eta zer nahi dezu kontatu pareta hortan, ze beharra daukazu kontatzea. Ze nahi dezue ikuslegoa pasatzen daren ikusten den sentitzea, nola emozionatu nahi dituzu ez dakiz hor dijoaz bilera batzuk, eta jendea elkarre ezagutzen hasten da. Gero, erakusten diet, meter las manos en la masa, nola erabiltzen dan pintura, zeitia, testurak, nola eta gero beraiek pintatzeu murala, ni ia ezer. Ni bitartean musika jarri, ambientatu, si esto sale bien o no, paellak, siesta, kastañas, eta mural gigante batekin bukatzen deu. Hoi asko gustatzen zait proiektu. Ize azkenen, igual 20-40 pertsonakin denak batea pintatzen, eta jendea hor konturatzen da, beraiek ere, denak daukagula artista, entre comillas, bat barrun. Dena daukatu zer espresatu, eta bakoitza bere erara aldula. Eta orduan, bukatu hoi, eta askok esatiete, he pintado un cuadro, no seke, etxeko pasilloan indet,
herrian gero beste mural bat indeu, fapa, me chifla contagiar entusiasmo de lo que me mola a mí. Hoxe da gehiena, nik erakustea gustatzen zait. Osea, ni honek itxea gustatzen zait, baina erakustea, hain ondo pasatzen dut, nik bai pintatzen edo bai kiroleko kontutan da, behar detela, como, hoi transmititu, ni ondo duteko ere. Te digo, con lo bien que se pasa pintando, eta orduan erakutsi teiet, eta nik ondo pasatzen, con lo bien que se pasa haciendo, eta behar dut. Eta bestea jasotzen dutenen, ni orduan etortzen naiz gora. Jo, ze polita, ban. Asko gustatzen zait. Ingo deu, ze asoziazio dau, baina daukagu Donostin pentsatuta asoziazio batekin ere batzuk zu bezala daudenak denon artean murala pintatzeko, zuek ere zer kontatu badaukazue. Orduan, zuek ideia jartzezue, nik erakuste izuet nola ikendan eta denon artean pintatzen. Esperientzia bezala, jongo naiz edo. Gusto handiz, beste gauz para bat behar ditugu, zu, Tani. Batoi, eta bestea Josukin, lehenko gunean Josun bideoa ikusten nahi nitzala. Entrevista erdin esaten, Josu, hau eman, behar dau bidaien. Nik ikusten unen bitartan da, gero Josu bukaeran esatezu, inin behar dau, traga, bukatuta, Josu, no eramango dugu hau, eta hori dena, ja, baiatzen nahi geha, zuri eramateko, irugunetako buelta bat, o gehiago, furgonetan. Esan genuen Nairobi Conquist. Bai, Nairobi Conquist, bai. Ingo ditugu probak. Aganta oso jarraituko dugu hori ezoketan, baina zer urutzen ikusiai musu eta gu bat bilatzen badiegu. Agur! Agur, mila esker, etorri denak! Hau kriston mutiko majoa data. Horako asko behar dugu. Agur! Agur!